poliki. Horrela, venga. Torri. Gorriti eta bere animaliak zenbatetan irakurri ote duzu hori festaren bateko egitarauan, ezta? Zaitio zezenakin, danok irten. Dano saltaka, Gaur Gorriti bera, alegia Josemari Gorriti bere ezagutuko dugu, eta zestoako eskolara lagunduta umeekin nola moldatzen den ere ikusiko dugu. Nik zoro bat, klasetan jaixo ibiltzeko, eta inoiin bihizik ez, ganadero mezela, da hor gelditzen da, nire historitxoa. Epa! Ole, esan baino, txalo egin beharko dugu askotan gaurko saioan. Jokinek eta Anderrek behiekin eta zezenekin jolas izugarriak egiteko asmoa dute eta. Euskal Herriko errekortari taldekoak dira eta ziur gaur iskin egiten erakutsiko didatela. Esplikazioa zergatik gustatzen zaigun hainbeste bastakit. Agian botatzen den adrenalina hori, ezta? Botatzen den garrodi. Animalikeriak gaur bi errepidean. Rekorti, ta! Hoxe. Gutxo? Hor dau trukoa. Gero, adarra dauzkenen? Beste usua da. Ikusiko da, hori beste gauza da. Jokin eta Ander bikiak sumarragarrak dira, eta zaletasuna familiatik datorkie, txikitatik gaiera. Aitan aparra dute eta semeak hartuta entzierroak eta behiak ikustera joaten zen Sanferminetara. Harrezkero, zaletasuna pasio bihurtu da. Hori kiebrua da. Eta rekortia, hola. Vale, venga, laga bihai. Oxe! Hola, oso ondo. Vale. Bai, rekortia. Guk entrenamenduak, ez dira beste munduko ezer, batez ere lantzen dugu azkartasuna eta agilidadea. Batez ere, gure gimnasioko lana ere baditugu, baina gehien bat egiten duguna da korrikaldiak kanpoan. Venga, baibala! Batata bestie, honek! Baina, ondo ikusten zaitu, ez dago zu beldurrek, Beldurrek. Aprovecha. Geba, listo. Zea, zen digo. Bai, dale, recién. A ver. Hau bat zauntza, Hala, honera sartu aldatzeke bai. betxo. 4 urte ditu. Ditu. Baina nahi baitzen hau itxura da. Bai. Ez dien nahi egun doko. Earki moldatzen zaite orduan. Gorritik argi du ez duela jubilatu nahi. Bere animaliekin betiko egotea gustatuko litzaioke, maitasuna eta laguntza izugarria ematen omen diote eta azken 25 urteetan jairi jai eta herriz herri ibili da famili berezi hau, eta horrelaxe jarraitu dezala urte askotan. Ondo lehen? Ole, Jokin. Zau, potroa dago. Potroa, Genti badao, Bai, torri da jendia. Eta letalikoa, gaztien, hausize... Plaza erdi baina, zuze jo bete da, bai, ez da? Bai, politia. Jentik disfrutu egin dugu, Ui, uste bain momentu arte bai, ez da? Dara parte hartzen dugu bai? Bai, gero etoki, bai. Bate bat animatzen baldin bada ikusi bezala. Bai, ez da? Zure animako zea. Bueno, ya sé, llegun. Txakurra eta gizakia lagun minak direla esan ohi da. Baina Jokinek eta Anderrek zezen eta behiekin duten harremana ere ala modukoa da. Zezenen aurrean trebetasuna eta arintasuna dituztela erakutsi digute. Eta trebezia horiek jendearen gozagarri bihurtzen dira jaietan eta lehiaketetan.